amaren sabeletik erditzen gara mundura. Ama hizkuntzaren sabeletik. Oinez ikasten dugu, urruti, hizkuntza batean. Bizitza da bidaia, hizkuntza. Bidaiaren paisaiak, sentimenduak, aldapak, zelaiak, zuloak, itsasoak, gure barnean ditugu denak. Denok bilatzen dugu leku bat munduan. Nik izemin Rami, uyad garaniz Hami, Muhammad Mebarki Khayyar. Ni khayu nizien Tuarega, berberen barnean daude frakzioak, eta gure frakzioa da Tuaregak. Nomaden kultura da katenak dira Tuaregak. Gure familiako memorian basamortukoa gara. Nire aberria egizan basamortua da. Nire ama zen Gabirikoa, Zuzula baserrikoa. Oraindik ere dago, orain da erretegi bat. Eta nire itazana jaio zen Azkoitiko baserri batean. Egun batzuekin beste baserrira joan ziren. Artzabaleta izena daka. Eta oraindik handago. Nik goratzen naiz txikitan behin baino gehiagotan berarekin joaten nintzela. Aitzitza eta mama ikustera eta Zumarratik joaten ginen. Oinez. Nire gurasoak biak ziren baserritarrak eta orduan baserrian ez zegoen bizitza guztien, nahi arreba guztientzako eta ermura lana bilatzea. Garai hartan alde horretan lan asko zegoen eta nahiko ondo ordainduta edo. Bueno, bizitzeko lehin bai. Eta lehenengo joan zen nire aita, ermuran bilatu zuen lana, izan zuen bi hiru lanak, eta gero joan zen nire ama eta neskundu ziren. Jaio nintzen 1950-an. Ermu Bizkaia. Los Martires kalean. As raíces das árbores son firmes, duras, teñen enrugas. As nosas, pola contra, son inmateriais, tamén son para andar. E aí temos a nosa ventaxia, que podemos botar as raíces ao lombo e irnos á percura do mundo. Os humans, con raíces e todo, somos as árbores viaxeiras. As nosas raíces xúnguennos o pensamento á patria. Neretzate itxasua oso importantea da. Hemen askotan, bueno, guraldia hon egiten duenean, ikastolatik atera hartzen du txakurra eta laren ara, hori, ondartzara joaten naz. Eta gauza bera egiten dute hor Ferrole. Nik mantentzen dute horre nire etxea, eta nire etxea itxaso ondoan dago. Ferrolen jaio nintzen, duela urte asko. ez zaite gustatzen izatea zenbat urte, baina bueno, 1945-ean jaio nintzen. Beti hemen bizi naiz, gaztetan, gazteroan, gero handituta eta hemendik ateraniz eta horrein berrizunat etxe bat eraikitzen ari niz hor ondoan. Hala, nire sorleku maitea.
Errobi ibaiaren ertzean, hartzamendiren magalean, izoki. Izokinera iristen ez eta ibaiaren ertzean geratu behar izan zuen auzoa. Munduko gerrak, kontrabandoa, okupazio alemana, hitzak bertako paisaiaren zati. Historia eta istorioak. Han ikasi zuen oinez, euskaraz, Michelek. Han hasi zuen bidea. Nire amatxiren aitamek zuten erosi etxe hori. Aintzin egon zen SNCF-arena, tren bidearena, tren bidea eraikitzeko erosi zuten etxe hori, eta hor langireak eta hor egoetan ziren, eta gero salu zioten beraz nire amatxiren gurasoai. Gaur egun biziki zahartua da, eta hilatutik eta ura hartzen du hainitz, bizikeran jorosa bilakatu da, eta gaur egun baliatzen dugu sehi hiltzen dako, eta han egiten ditugu lanak, eta han ustan ditugu xingajak, eta lukinkak idortzen, eta hortarako baliatzen dugu gaur egun etxe hori, eta pentsatzen dut aski fite eroriko lera, male joski. Zau dira hemen? Zikatu behar dugu Bernat eta gure hartan. Bai, bai. Nik uste hori zuriak eta horiek Bernat detenak. Bai. Sekolako pena emaiten daut, zenta hor denbora nire beti hori zen gure etxea, eta huai jakinez ze bizi izan duen etxe horrek, pena dut elo jaraztea bai. Hainiz historio sortu dira etxe honetan. Izan dezain gerla denboran, edo gero, kontrabanda, edo historio hainitz, nire aitatxik gaur egun kondatzen dituenak, eta hala, guk edaten ditugu bere ejan guziak. Irakutsiko duz aitatxiri, nunden zure ganbara? Bai? Zurrubiak atxeman ditugu, eh? Ba, ikusuk, ba. Bai? Kartzen, ba. Han izanen da, zure ganbara? Iragana. Oraina eta etorkizuna. Hiru etxe hizkuntzaren mendeetako pausoentzat. Harriak mintzatuko aldira. Nire abitun amunen bizimodua zen, juten badira toki batera ez da geltzeko hor, bizitza osoa pasatzeko hor. Bera entzeko, da transizioa bat, ekonomikoa edo animalia gatikan, edo politiko egoera gatikan, mugitzen egiten dira. Beste jendeak itzeginez, hasi nintzen ulertzen guk kultura pixkat desberdina dugu. Eta ametsak ere bai, eta kontaktzeko modua beste horizonte bat ematen dugun orduan, jendeak segituen ikusten duten, hori jende horiek nomadak dira. Aita nola militarra zen, eta hango militarrak dakate txapela, eta deitzen zuten Pere Bask. Eta ni orduan, oso gaztea, ama iru urtekoa nintzela, eta hasi nintzen pentsatzen, hitz hau zer da, ni pentsatzen nuen orduan hitz bat da. Gero, esplikatu ziaten, ez bi hitz daude, Pere, txapela eta Bask. Eta, bale, Bask baino izan ziaten pueblo bat. Pueblo bat, Europako pueblo bat, baina nun dago. Ezan ziaten, denbora bizitzen baza, denbora ikasiko duzu nun da. Ikasiko duzu, eta ikasi zuen. Profezia txikia,
basamortuan airera botatako ondarralea urrutira heldu zen, txapelaren ondora. Jaio nintzen Orferrolen bertan, portuan, eta bi urte eduki arte egon ginen hor bizitze. Gero joan gintzen Ferroletik urrundu, bueno, nire aitak lan egiten zuen hor portuan, burua baten. Eta gero apurka-apurka joan ginen urruntzen, Ferroletik urruntzen. Portuan hasten da bidaia, portuko bide txikietan. Uhara txikiak, lehenengo hitzak, bertako paisaiak. Txarto ikusita zegoen gallegoz hitz egitea. Ez zegoen debekatuta, baina oso zapalduta zegoen. Osea, banketxetan eta toki guztietan, hor barruan hitz egiten zen erderaz. Baina jende berdinarekin, gero kalean, gallegoz hitz egiten genuen modu normalean. Jende nagusia betidanik gogoratzen dute gallegoz hitz egiten. Baina gazteei saiatzen ziren erderaz erakustea. Pentsatzen zuten lan on bat lortzeko eta horrela, bizitza hobetzeko, bizimodu hobetzeko erderaz jakin behar zutela. Hasi ginenean kontzientzia hartzen hori hizkuntza defendatu egin behar genuela, nila nagusiekin gallegoz hitz egiten nuen eta haiek esaten ziaten, jo, que simpatika, que simpatika, gallegoz hitz egiten nengoelako. Nire ama hizkuntza euskera zen, baina erdera nahiko egiten genuen. Ermu herrian erdera nahiko egiten zen. Eskolan eta erdera zen. Eta anai arreben tartean erdera egiten genuen. Mila bederatxireun eta beharro eta emeretxian etorri ginen honen. Dato bat dago. Urte hartan, egon zen krisialdi bat, nahiko gogorra, eta nire aita zana ez zuen etorri nahi ona. Bera jaz zuen bere adina eta bere bizitza han eginda, lagunak, eta humore txarrarekin esaten zuen, Gasteizera zertara, erdera ikastea, horrela esaten zuen. Eta egon zan, hemen hilabete batzuk, bera bakarrik, lanian, eta azte buruetan joaten zen berriro ermura, lana bilatzea, baina ez zuen aurkitu. Eta orduan, irailan, etor ginen na. Lagunak utzi eta hango giro, hilabete batzuk gogorra izan zen. Eta hemen lagunak egin arte eta nahiko gogorra izan zen. Ermu Eibar eta alde horretatik euskaldun asko etorri ziren ona lan egitera, nire aitaren adinakoak, eta elkartzen ziren beraien tartean, eta Gasteizen guri esaten ziguten los baskos. Irakaslei esaten nion, maestro! Eta beste mutikoak azten ziren parrezka. Ja, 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 hombre, el caserito. Ni erderaz egiten nuen, baina hitze egiteko formak eta desberdinak ziren. Etxean, nire gurasoak egiten zidaten euskeraz, baina ni iaia inposatzen nuen erderaz. Euskeraak nuen ja erdi galduta. Aurra nintzelaik, beraz, hiru urte arte edo nire ele bakarra zen euskora, nire
ama hizkuntza izan da. Gero hiru urteekin hasi nintzen eskolan. Joan naiz auzoko eskolat, Hurbilena baitzen, eta nire gurasoen dako hori zen erresena. Eta hor hasi nintzen frantsesez, ez baitzuten euskararik emaiten. Eta nahi gabean, beraz hastapenean galdu alintzen, ez bait nuen ulertzen. Andereñoa edo erintza frantsesa ari zen, eta ez nion ulertzen. Hala ere, poliki-poliki immersioa, frantses immersioarekin be frantsesa ikasi nuen. Eta pixka bat sartu nuen frantsesa hemen, etxe honetan. Hasi nintzelarik ikasten irakurtzen, be frantsesez izan zen. Eta poliki-poliki be hori barneratu nuen, eta beti frantsesez erantzuten nuen. Ohitura hori hartu nuen, erreskiago edo erretxagoa baitzen niretako, frantsesez erantzutea. Eta nire amak edo nire amatxik ez ninduten behartzen euskoraz erantzuten. Eta behar ba horiek astapen batean nire euskoraz egitzen zuten, baina nik erantzun da frantsesez emaiten. Eta ala, eta poliki-poliki euskora nunbait ez galdu, baina mintzamena galdu nuen. Euskara galtze hori eginda naturalki errango nuke. Ez ziren uartzen zerbait galtzen ari zirela edo galtzen ari ginela. Eta uart gabean euskara galdu zen. Eta frantsesa nagusitu. Ez baitzuten sobraka su eman egoera hori eta hola eginda. Nahi gabean eta uartu gabean. Oharkabean, aurra eskutik askatu eta galdu eginda. Betiko bideek, betiko paisaiek izen berriak hartzen dituzte. Itzarrotzak barneratuz, etxeko eginez. Gero beraz joan nintzen eskola handirat, plazarat, pixka bat urunago. Hemengo eskola etxi baitzen, aur gutxi egi baitziren. Eta han horreindik frantsesa gehiago entzuten zen, eta plazako jendea zen, eta horiek horreindik gutiago entzuten zuten euskara etxean. Batzuetan oinez joten ginen, horrein batiko bidea ginuen oinez, baina hala, ez ginuen beste aukerarik, ez oinez, eta hor nituen nire lagun guziak aldiz. Hor, pixka bat isolatu hasen ditzen nintzen etxean, han nire lagunak eta ikusten nituen, eta hortaz konten nintzen, eta zen toki publiko bat, beraz, aheman gehiago, lagun gehiago, eta baina dena frantsesez. Universitatara joan nintzen Argelian, eta handikan pixkat lan egin, eta gero Parisara joan nintzen. Hogeita zei urtekin joan nintzen ikastro bat egiteko etnologia. Hemen eta Ingilateran deitzen zuten antropologia kulturala. Paris niretzat neutroa da. Beste herri handik bezala. Kosmopolita da, aukerak badaude. Arrastasun bat ematen da, momentu batean, baino niretzeko irisi zen beste momentu batean ni lurara joan beharko dut. Kas bat dira nakadu? Atzalamu alaikum. Atzalamu alaikum. Atzalamu alaikum. Min Jazair. Jazair? Egi esan, azkenean ez zinun adaptatu Pariseko bizitzakein. Nire nortasuna, ez nun aurkitzen Pariset, ez nun aurkitzen. Oh la la! Comment ça? Ça va? Bonjour, bonjour. Vous êtes passé où? Ça fait longtemps que je vous ai pas vu. Eh, ça fait 10 ans que j'habite au Pays Basque là. Ah d'accord. Et ça se passe bien? Très bien, pour l'instant. Ah, très bien. Ça fait plaisir. Merci, merci. Vous aussi. Comment ça va avec la vie?
Ça va très bien. Très bien. Afrikarrak daude, Parisen daude, ia, Paris ardea, ia Afrikarrak, baino, hasi naiz nabaratzen beste gauz batzuk bizi nahi du. Hiria, Paris. Hiria ez da basamortua, hala dirudien arren. Aseptikoa, neutroa, bidegurutzea. Ez dago sustrairik, ez dago heldulekurik. Bidaiariak ara ona dabiltza. Nomada berriak. Parfois j'aimerais mourir tellement j'ai voulu croire. Parfois j'aimerais mourir pour ne plus rien avoir. Parfois j'aimerais mourir pour plus jamais te voir. Je ne t'aime plus, mon amour. Je ne t'aime plus. Beste gauzetan ibili nintzen, estudiatzen eta festa egiten, hori eta ba. Baina hasi nintzen pentsatzen sustraiak. Sustraiak, benetako sustraiak patu egin beharko du. Nola begiratzen den, halakoa dira lekuak. Egunerokotasunaren begietatik, ez dira postalak ikusten. Paris, bidean geltoki bat. Momentu baten nire emaztea aurkitu, nire unibertsitateen ondoren denda baten zegoen, eta berak hor lan egiten. Eta nire momentu baten dendantan lan egin nun, azte batzuk. Eta azkenean elkartu garat. Ils ont déchangé tout, hein? Depuis, ça fait combien de temps que... C'est presque 10 ans maintenant. Ah oui. Oui. Alors, je sais pas, j'y étais pas. Oui. Gugaratzen dut, da horren ja maika urte dira, baino... Zan zian, berak euskalduna da. Eta... Azina ez berriz, niri... Amabi amairu urte gogoratzen. Izen hau eta kultura hau zerbait banakin. Bonjour. Comment allez-vous? Bien, ça fait longtemps qu'on vous a pas vu. Oui, je n'étais pas dans les coins. On s'embrasse. Bonjour, bonjour. Ça fait plaisir. Bonjour. Ah, vous venez encore? C'est un grand. Hasi ezen berrekin pixkat hitz hau zuek nola erabiltzen duzue, frantzese zor duen, lo ez da ura, le fe, zua. Ikasi nahi baduzu euskara dago libero batzuk eta zintakin, eta horiek nun harrapatu Euskal Herrera joan eta gero Parisara izan zen, ez hemen bertan, Parisan bertan. Ja, elbidea eman zian eta joan izan. Hola, bos dias. Mira como bai a 20 o kilo. A podo mirar? Esta canto pesadio? A ver, as tintolas máis pequenas. Hai máis boas. Claro. A ver. La gente ya está que revienta, apriétalas, ¿eh? Claro. Claro, sí, hombre, sí, sí, claro que sí. Claro. Un poco pequeñiño. Claro, que o grande está más caro, claro. Bueno, venga, graciñas. Ni Franco rengaraiko anaz. Orduan, universitatean, hartu nuen konzientzia, herria defendatu egin behar genuela. Eta herri edukitzeko behar genuela hizkuntza. Agora a dereita. Sí, mira, Ferrol Bueno, Puerto.
magisteritza egiten nuenean, borroke egiten genuen hizkuntza defendatzen. Orduan, gallego defendatzeagatik, bai arazoak eduki nituen magisteritza eskolan, bakarrik galdetzeagatik, aberi azterketa bat egin alnuen gallegoz. Aldapak, bihurguneak, bide estuak, etxera bidean. La dirá ten fama de ter o mellor percebe. Sí, claro. A festa do percebe pais aí en Cedeira. En Cedeira. Antes isto nunca non se comía. Era cousa de... Comía claro. Que non tiña nada, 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 comía isto, pero... Yo isto non doi unha perra gorda por ello, eh? Usted no, pero... De verdad que non, ya lo sabe, eh? Orduan egiten zen urtero gure institutoan galeuska deitzen zena eta orduan katalaniar batzuk, hemengo batzuk eta gero pues galiziarrak. Eta hemen joan zen super ordorika. Eta enekien ezer, hor pues hori euskeraz eta baina maitemintu gelditu nintzen hizkuntzarekin eta pues horko batzuk hasi ziren beste bat eta bueno, lehenengo hitza ikasi nuena zen beste bat, claro. Intzena biharra jazare urutzak eta gaurda gaurda hautsidan fora Galiziara heltzen ziren hemengo berriak, jendea protestaka ibiltzen zela, eta ni banekien hemen bizi asko zegoela. Eta erabaki genuen, ona etortzea, hori nire lagunta biok. Euskara ikastean eretzate izan zen oso prozesu polita. Bueno, nik pentsatzen dut oraindik nagoela euskara ikasten. Lehenengo ikastaroa egin nuen Kamara de Komertzio. Eta nire lehenengo irakaslea izan zen Jon Aurre. Eta berari esker jarraitu nuen ikasten euskera. Haiek bazekiten egunon, arratsaldeon, aita, ama, eta nik ez nekien zer zen aita, zer zen ama, lehenengo astean negarrez ateratzen nintzen klasetik eta irakaslean ere atzetik ere esaten esela ezer gertatzen eta lasaitu eta orduan erabaki nuen negar egin beharrean egin behar nuena zen ordu gehiago sartzea. Orduan besteek nahikoa baldin bazukaten bi ordukin ibanekien lau edo bost ordu ikasi egin behar nuela. Euskerak gauza asko eman dit, modu desberdin bat gauzak ikusteko, lagunak, lana. Nire aitak esaten zidan, euskeraz egiteko, baina ez nion kaso handirik egiten. Ez dut esango lotxa ematen zidana, baina horrelako zehon ze. Uda batean proposatu zidan opor bereziak. Nire eta mendizale amorratua zen eta gustatzen zitzaion asko urbi aldera, urbia, izgorri eta inguru guzti hori. Eta ni nuen gogoa ondartzara juteko. Zer, ni ondartza ezautzen nuen ermutik noizbenka joaten ginelako debara, baina urtean behin edo horrela. Orduan, Donosti zautzeko gogua. Orduan, berak proposamen bat egin zidan. Joango gara gubiok bakarrik, eta egongo gara aztebete urbian, menditik ibiltzen, eta ospederian egongo gara, eta gero beste azte bat joango gara Donostira. Baina baldintza batekin.
bakarrik euskera egitea. Ni onartu nuen, baina ni euskera nahiko galduta nuen, garai hartarako. Nahiko porri zilak izan ziren. Nire aita sufritu zuen, eh? Ni gero konturatu naiz, sufritu zuen. Ikusterakoan nola nuen euskera ja erdi galduta. Kaixo, kontzalen. Zerako hotza, eh? Baina, bueno, negua horrela da. Nire aita zen oso, zen oso popularra. Lagunen laguna eta jendea oraindik gogoratzen da berak, berarekin. Eta ardira ja hiruta da. Gaurren aguanera, bat bat gaurrez. Eri batzu zegoen ben altxak. Hemen bazegoen nukleo txiki bat abertzaleak zirela. Eta elkartzen ziren mendi taldearen inguruan. Eta ze, ziren seinalatuak, eh? Eta batzuk nahiko persegitutak. Nire arreba murgildu zen euskaldun giroan, baina ni ez. Nire lagunak ziren erdaldunak eta ordan nin ez nuen abertzale kontzientzia. Niri konsentzia abertzale edo euskalduna, behintzat, soldauzkan. Ni soldauzkan egon nintzen Afrikan. Eta han, ez dakit nola, han elkartu ginen, ba, Donostiko bat, beste bat euskaldunak. Eta deitzen ziguten labazka. Naiz eta erdera egin, eh? Batzuek egiten zuten euskera, eh? Baina, eta soldauzkatik ja etortzerakoan ja hasi nintzen euskera ikasten. Bandik etorrita hasi nintzen lanian eta hasi nintzen euskara ikasten. Momentu hartan ez zegoen ezer ofiziala, baina bazegoen jendea bolondresa erakusten zuela gauetan eta horrela hasi ginen. Eta gero ja Maikan. Lantegian antulatu genuen talde bat. Lantegiko jabeari eskatu genion laguntza monitoreai ordaintzeko. Eta ja orduan hasi ziren etortzen Aikako irakasleak. Bultzatu zidana zen euskalduna euskara egin gabe inkoherentzia badala. Eta orduan ni euskalduna sentitzen nintzen eta orduan hori ezinezkoa zen euskalduna izatea eta erdera egitea. Hori izan zen. Fabrika artean doa Jesus Mariren bidea. Langile borrokaren maldak euskararako milaka jenderen bidea izan ziren. Ez ziren bideok ahatik, arriskuri gabeak, hautatzen zituen arentzat. Adelante, Charlie, cambio.
Vamos a ver, parece ser que los alrededores de San Francisco no hay más gente, que hacen un cambio. Sí, hay gente por ellos, cambio. Pero ten en cuenta que se meterán dentro de la sacristía. Cambio. Claro, lo que pasa es que no tenemos todavía esas órdenes. De tal forma, tal como están las cosas, se puede entrar, cambio. Bueno, si tú lo dices. ¿De acuerdo? De acuerdo, cambio. Vamos a por ahí. Martxo hiruan, Eliza barruan nengoen, San Francisco Eliza. Eta nerekin lan egiten zuen langile bat, han zauritu zuen, eta handik hilabete batzutara hil zen. Denbora gehiena pasatzen nuen eskolan, hala. Baina hala ere, beti entzuna izan dute euskara nire amatxiren etxean, beste amatxi, nire aitaren ama. Berak ez daki frantsesa. Ulertzen du pixka bat, baina ez du hitz egiten al frantsesez. Eta bere ikustera joten genelarik, hor behartua ginen euskara sartzea. Beraz, arras guti hartzen ginen, ez bai ginen gehiago usaiik. Bada norbait? To, Mixe! Aspaldikoa, ontsa zio? Kasu. Zier, ontsa. Bakarrik etorri niz? Bakarrik etorri zira. Eta aurrak etxetu zu, eh? Bai, ondian eta... Besta lehen ginen txiaiekin. Gertzen genuen egiten zuena, baina ez ginen kapable, ez ginen gai hitz egiteko, mintzatzeko. Eta hor egoiten ginen, tikiak ginen, aurra ginen, beraz mainean jahirik prestu-prestuak, baina hitz egin gabe. Pena nuen, nik errandut burra zueri, zetako txiltzen beden eskoraz. Aurroiek ez dute ikasten nola. Frantzesa nahuzituko zakote, eta zetako behaute galdu eskora. Denerio hieran dutenik, ikusten nien galtzen ahiz dutela horrek. Baina emeki etortzen txilek enegana, obliatu itzen eskorraz mitzatzeat. Dominika, aritzaguneko amatxi. Esku bat non heldua. Bizitza eta mundua, euskaraz baino ezagutu ez dituen emakumea. Berak ezagutzen du bidea. Eta hemen txapazen, etetxin amarako lehiua da, boi. Eta hemen die bertziak. Eta sukaldea eta beraz? Sukaldea hemen. Borda zarra. Aspaldi biligabeko bidea. Aurkituko ote du, behin eskutik askatu zen aurrak. Eta oin joan txiste, hemen den bukotxo marti joan txisterek orti bain txiste. Oin pastuko ziste. Eta hoi, ez zuzi ikusiko, borda hoi baina. Dena arbol eta bordela, guai, eh? Bai. Kolegioan sartu nintzelarik, ala, euskara hartu nien opzionik isa, horren bat hastean. Eta hor, bos lagun urbil ginen eta egin ginen. Eta horko lagun bat ikastola tik edo ikastolan ibili zen eta berak bazakien aski ongi euskara eta hasi ginen ere xuta garreko kasetak eta entzuten eta hori pixkat piztu zen nire baitan ez nuen ezagutzen hori dena, baina banuen gogoa hobekio ezagutzeko zergaitik zen eta bara, biziki lagun ginen horiekin eta horiek hori ongi ezagutzen zuten eta ala, motoxak izan dira niretako, no? Eta handere nioa ere, ginuen errakaslea biziki gisakoa zen eta berak ere antolatu zituen ateraldi batzu egoaldean eta hor bikaina izan zen eta hor...
Kusinen, oh bai, ze gauza. Eta denak euskaraz, eta hor piztu zen, bai, nire baitan gogoa behiz itzigitea euskaraz. Gero liseoan sartu nizelaik, nire lagun talde horretan, banin bat beraz ikastoran ibilizena, berekin hasi naiz beti etengabe euskaraz, eta berak zuzentzen ninduen. Eta berekin behiz ikasi dut. Zita hausartzen nintzen eta botatzen nintuen gauzak, eta betik, berak beti zuzentzen, eta hala. Hola behi euskuratu dut, hainitz euskara. Neska hori esker, lagun hori esker. Bideak gure baitara eramaten gaitu. Denboraren zelaietan atzera. Desibiliz, berrikasiz, atzera, aurrera egiteko. Borda galduaren bila. Euskara egiko kulturaz eta horbildu ginen, horbildu nintzen, ikusi nuen bazela zerbait, gogo bat, eta neska horrekin, hor bihotz horrekin, joitzen iz, bera, ahitu eginen, bere etxea entzinean edo gainean, ere zen euskoregian euskoraz, ez ginuen olako oiturik gukemen, eta hori ikustea, eta ahiturik egon, eta oa, bebai, jazain du, asgaitezen euskoraz, horrek ere bultzatu gintuen. Urte batez eskualtegian klaseak segitu nituen, eta ondoko urtean gau eskolakoek eskatu zidaten ea erakaslea izan nahi nuenez. Eta erakaskuntza hori interesatzen zaidan, beraz saiatu nintzen, eta horrela hasi nintzen gau eskolan klaseak emaiten. Nik ez dut besten bidea segitu, ez niz ikasle, ez dut euskara ikasle izanez, baizik eta erakasle izanez, zinta klaseak prestatzean, eta hor pixka bat gramatika eta landu nuen, eta hor dut gehien bat ikasi, erakasle izanez. Gauan, nire ikasle maiteak. Jo, nire pena hondia hori da, gaur egun saietzen naiz euskara erakasten, baina ez da aski indahik edo ez da aski nagusitzen gaur egun, eta euskara ikasten duten guztiak ez dute aski aukerarik ikasten dutena praktikan ezartzeko gero kajikan kalean. Nahi duke, txera bat, oda jaztiko otoi. Emaztia aurkitu, izkondu eta Parisen eta Euskal Herrera etorri, bizitzeko. Arbol bakutsa edo erdi bakutsa, detail bakutsa, emozio ondiek. Hemen, zuzerai horiek osongi ipatzeko, niretzeko tokia oso edarra rapatu nuen. Niretzeko olako arri bat behar du. Hizkuntza gabe ez erderaz, ez euskaraz, pixkat zalea zen hasieran. Nahi nuen jendeak inzatu, baino hizkuntza gabe ez zinda gauz asko ulertu. Gero baina nik egin izateko... Autoktonen hizkuntza ikasi egin beharko dut nola bai. Motorrak denak altope jarri eta aurrera jun izkuntza pixkat ikasteko. Aik ekin. Eman ziaten ordutegi bat irakaslea batekin. Eta jendiekin. Intzun, piskat zaiatu, gaizki erabiltzen badut hitza poese berak nola beren ama hizkuntza da, badakite nola esplikatu gauza nola modu batez
modu bat bidez ez badut ulertzen, dagate beste modu bat ez, baina beti euskaraz. Eta hola, pixkanaka, tabernetan, kalien, jendiekin, hola. Ni normalien naiz persona jendiekin bizitzen naiz. Eta familiekin, eta horren, gainera, lortzen badut, mengo jende eskuntza kontrolatu ez dut, itzure ez dut irabili nahi baino. Jakitoko gutxinez komunikatzeko jendeekin, niretzeko hori gauza garantzitzua. Gaur egun edozein gozuetar deitzen badut, izaten dut arami alduntzen burdakoa. Eta automatikaki persona badaki zinda, berzaren izenagatikan. Gauz hori oso oso edera aurkitun. Izena duen guztia da. Lurrak izen bat eman digu. Errotu gaitezen. Gehienetan nortasuna hizkuntzekin lotuta dago. Eta gauz batzuk ulertzeko zuzenean berteko hizkuntzekin ikasi behar dugu. Hemen hizkuntza baldin baduzu integrazioa bidea ja irekia da. Beste lukutara joan banaiz, beti bilatzen ari naiz, zerbait kompentsatzeko nire jaiotan inguru maina. Adibidez Euskal Herrin, bai mendiak, bai itsasua, eta goraldi honak egiten bada, hango zerua ikusten dut berdin-berdina. Gozuetako ingurua eta mendiak eta peizajek eta horiek barneko miniak entzeko niretzeko oso importantia da. Nik ikasi nuen euskera, ez lana topatzeko, baina errezagoa izango zelako pues lan bat topatzea euskera jakin ezkero. Baina edukiko banu beste lan bat edo hizkuntza berdin ikasiko nuke. Nik hori modu normal baten ikusten dut. Herri baten bizizkero, herriko hizkuntza ikasi behar duzulako. Eta hemen gertatzen da, beste herrietan gertatzen ez dena. Edo nor joaten bada Inglaterrara edo Alemaniara, lehenengo egiten duena bizitza arrunta aurrera eramateko da herriko hizkuntza ikastea. Umei erakusten diete euskara, ikastola baten nago, 84tik. Orduan ni nintzen la señorita. Oratzen dute behin autobusean Bilbora ni joala eta ama batek umeari, nerekin zegoen umeari, dale a la señorita unos gusanitos. Eta autobus se cogen de guztia nire begira. Da ni lotxatu eta ez pitxin eskerrik asko. Amak, dale a la señorita, y bueno, zelako bidaia. Eta horrelakoak, orain ez da gertatzen, orain guraso guztiek badakite, andere joan naizela. Bidean ostatua. Ez etorri zenarentza soilik, etorriko direnentzat ere bai. Hizkuntzaren ostatua. Ikastola. Oh.
nire umeek euskaraz egiten dute ikastolan. Eta lauretatik